Zenbaki hamartarra zatitzeko kontu neuki behar duen lehenengo gauza, hau da. Zatitzketa baten, hemen daun zenbakie, zatikizuna dala, hemen daun zenbakie, zatitzaia dala, hemengoa zatidura, eta hemengoa ondarra. Orduan, behin jakin da, zenbaki hamartarra zatitzeko 3 modu dare. Lehenengo modue, zatikizunen koma daunen. Adibidez hemen, zatikizunen koma dau. Zatikizuna zenbaki hamartarra da. Bigarren modue, zatitzaien koma daunen. Hemengo adibideen bezala. Zatitzaien koma dauke, orduan zatitzaia zenbaki hamartarra da. Eta hirugarren modue, bitan daukeunen koma. Bik die zenbaki hamartarrak. Bai, orduan, banakasiko naiz, bakoitza iten. Bale, 153,5 zati 6. Hau iteko, beti bezala, bakigu nola egin. Bat zati 6 ezin dain, orduan 14 zati 6 ingo du. 14 zati 6, 2, 2 bider 6, 12 dalako, kentzen deu, eta orduan, lauken 2, 2, batken bat, 0. 3 hau geisten dugunea, eta 23 zati 6 iten deu. 23 zati 6, jartzen bali madeu lau pasatu iten gara, orduan, 3. 3 bider 6, hemen zortzi dalako, hasi que kentzen dugu. 3 ken zortzi ezin dain. Orduan, hemen bat kentzen dugu eta 13 ken zortzi iten dugu. Bos gehitzen zaigu. Hemen bi genuen, baina guain bat, hasi que batken bat, 0. Bale, guain bost hau jetxina etonea. Baina ezin dut hemen koma dauketelako. Hasi que hemen koma jarrita, jazta. Guain, bost bera geizten dugu eta hemen 55 datatzen zaigu. 55 zati 6 iteko, behatzi jarri barrauko hemen, behatzi bider 6, 54 dalako. Orduan, bat. Eta, gogoratu, hemen koma daunez, hemendik aurrea, 0 infinito dauzkeula. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Osa, zenbaki hau da, 153,5 infinito arte. Orduan, hemengo 0 bat jetxi dezakegu honea, zatiketakin jarraitzeko. Eta, olainez, hemengo 0 honea pasatzen du, hasi que 10 atako zan. 10 zati 6, bat bider 6, 6, 10ken 6 lau, beste 0 bat jetxi daikeu, 40 zati 6, 6, eta 6 bider 6, 36 dalako. Bueno, kentzen dugu, eta berriro lau atatzen zaigu. Beste 0 bat geizten dugu, fijatzen bazea, hemen 40 eta zaigu, eta 40 6ekin zatituta, den berriro 40 atatzen zaigu. Zesan nahi du horrek, hemendik aurrea, denbora guztin 40 atatzen jungo dela. Horrek esan nahi du baita ere, hemen denbora guztin 6 atatzen jungo dela. Orduan, 153,5 zati 6, 23,9 bat 6, infinito arte. Hau, modu zientifiko baten jartzeko, hola jartzen da. 23,9 bat 6, txapela. Honek esan nahi do, 6 hau infinito aldez errepikatzen dana. Eta ditzen zaio periodo. Osa que 23,9 bat 6 periodo. Baina, bueno, hori ez da importantea. Vale. Bigarren zatiketa iteko, bigarren adibidea, hemen, zenbaki hamartarra daukeu, eta hoi, ekidini nahi dugu. Hemengo koma hau, muitzen saiatu bargea honea. Zertako, hemen zenbaki bat hamartarra daukeunen, baino zenbaki osoa lortu nahi deulako. 6,5 euki partez, 75 euki nahi deu. Koma hau honea pasata, hoi lortuko da. Nola pasatuko du koma hoi honea? Bider 10 egin da. Baina, klaro, hau bider 10 iten baldin badeu, haure hoi bider 10 marraukeu. Bai? Eta beran jartzen du. Bider 10 inda. 3.000, lareun, eta 70 zati, 75. Hemen 10 0 bat gaitza da, eta hemen koma zati bat gaitza da.
Eta, normal iten dugu. Orduan, 34 ezin dugu, 357 hartzen dugu, eta 357 zati 75 dugu. Horretako, azkeneko zenbaki tapatzen dugu, eta azkeneko zenbakia baitare. Orduan, 34 zati 6. 6 ezin dugu, 36 dalako eta pasatiten geha, hasi que 5. 5 bider 25, eta hemen jartzen dugu. 5 bider 5, 25. Eta 2 burun. 5 bider 6, 30. Eta 2 burun, 32. Bueno, kentzen dugu. 7ken 5, 2. 4ken 2, 2. Eta 3ken 3, 0. Oain 0 jotxi nahi dugu. Eta 220 zati 75 behar dugu. Berdine, zenbaki tepatzen ditugu, eta 22 zati 6 egiten dugu. Eta 3 atatzen zaigu. 3 bider 5, 15. Bat burun, 3 bider 6, 18. Eta bat burun, 19. Listo. Oain, 0ken 5 ezin dain, orduan hemendik bat kenduko dugu, eta hemen 10ken 5, 5. Hemen bi genuen, baina guain bat daukeu, honea bat pasa duelako, hasi que bat ken behatzi ezin duen, hemen dikenduko dio bat, eta 11 ken behatzi ingo du. 11 ken behatzi, 2. Hemen bi genuen, baina guain bat daukeu, hasi que bat ken bat, 0. Guain. Jarraitu ezakegu, bai. Zenbaki hau bihurtu dezakegulako. Koma hemen jarrita, hemengo 0a jetxi ezakegulako honea. Orduan 250 zati 75, azkeneko zenbakia tepatuko dugu, eta ematen do dala 4 bider 6 24 dalako, baina ni aurreatu naiz eta badakit ez dala. Orduan jarriko dugu 3. 3 bider 5, eta bat burun, eta 3 bider 6, baina bat burun hemen indun bezala. Oain, 0ken 5 ezin da, hasi que 10ken 5, 5. Hemendik bat kendu du, hasi que 4ken behatzi, ezin da, hemendik kenduko du, hasi que 14ken behatzi, 5. Eta hemen batken bat, 0. Nahiko azkar nijo baino uste dut ulertzen nahi zaitela. Oain, jarraitu ezakegu baino lautziko du, bai? 357 zati 6,5, 53,3 da. Bale, guazen urrengo. Bitan daukeunen zenbaki amartarra, nola iten dugu hoi? Hemen daukeunen koma, ez du importa. Lehenengon baita hola indeu. Ez digu importa. Importa digu bigarrenen daukeunen zenbaki amartarra. Eta hortan bai modifikau behar deula. Nola? Lehen induen bezala, koma hau honea pasatu nahi dugu. Nola ingo dugu hoi? Bider 10 inez. Eta hau bider 10 iten baldin badeu, haure bai bider 10 inbar dugu. Hemen koma honea pasatu, hasi que hemen koma honea pasako dugu baitare. 8 koma behatzi geldituz. Eta jazta, iten dugu. Baina, 8 zati 75 ezin dugu hasi que 89 zati 75 behar dugu. Ze pasatzen da? Hemen koma daukeula. Orduan, ez erin baino leno, 0 koma jarri beharra daukeu. Eta jazta, aztu daikeu koma hartaz. Oain, 89 zati 75. Bat, bestela pasatu iten geha. Bat, 75, kentzen dugu. Eta bain, behatzeken 5, 4. Eta 8ken 7, bat. Nola jarraitzen dugu? Hemen koma daukeunez, hemen 0 imaginario hau eta dauzkegu infinito. Hasi que 0ietako bat jetxi ezakegu. Eta egun da 50 zati 75 ingo dugu. Nola tapatuz? Hemen berriro ere ematen do, 7 bider 2 14 danez, ondo atako zaigula, 2 hemen jartzen badu, baino ez, hemen 5 daukeunez, pasatu ingo gea. Hasi que bat jarriko du. Eta 75, hemen jartzen dugu, eta kinketa egiten dugu. 0ken 5 ezin dain, 10ken 5 egiten dugu, 5 atatzen da,
hemen lau genuen, baina guain 3 daukeu, bat honia pasadulako, así que 3 ken 7, ez da ezin dain, 13 ken 7 iten deu, eta 6 atatzen zaigu. Eta jazta, hau izango zen dana. 0,89 zati 7,5, erantzunea 0,11.